Arratsaldeko ordu biak eta 44 minutu, joan den larunbatean amaitu zen denboraldia Realarentzat, Espainolen aurka etxetik kanpo bana berdindu ostean, lehen mailako 38. jardunaldiko norgehiagoka, bi txapelketa jokatu ditu aurten, batetik ligan 10. postuan geratu da, baina Europa Ligarako sailkapena eskuratu du. Espainiako kopa jokatu duen beste txapelketa irabazi egin baitu. Gaurkoan oro har denboraldiaren balorazioa egingo dugu eta horretarako aurreko denboraldietan egin dugun bezala jokalariak banan-banan hartuko ditugu eta denboraldieko euren balorazioa emango dugu. Hainbat jokalarik jokatu dute, Realaren lehen taldearekin aurten, batzuk Sansetik igotakoak, beste batzuk utzita egon direnak, beste batzuk denboraldia erdian joan direnak, denak jorratuko ditugu, eta beraz, besterik gabe hasi gaitezen bat zenbakiarekin, kasu honetan, Alex Remirorekin. Remirok ezin du gainditu, Remirori 4 bat emango diogu, 4,5, agian 4,5ean utziko dugu Remiroren nota. 71 gol jaso ditu aurtengo denboraldian kaskanteko atezainak, askotxo dira denboraldi batean jasotzeko, eta naiz eta zenbait jardunalditan Realaren salbatzaile izan den, gol garbiak geratu dituelako eta geldiketa zoragarriak egin dituelako, baina esan daiteke, Alex Remiro ez duela bere denboraldirik onena egin, hortxe ikusten dugu, hemen nik aurrean daukat 60 gol jaso ditu, eta egia esan aipatu dugu moduan, gol asko dira, ezin du gainditu Alex Remirok, eta ikusteko dago ea datorren denboraldian taldean izango den ala ez, ematen du aukera handiak dituela taldetik irteteko, eta beraz horixe, Alex Remiro 4,5ekin. Bi zenbakia, Jon Mikel Aranburu honek larri gaindituko du, 5 bat, egia esan jaitsiera nabarmena egin du joan den denboralditik aurtengora arte, orain arte erasoan ez da hainbeste nabarmendu, baina atzealdean egindako lanaren ondorioz nabarmendu da, aurten guztiz kontrakoa izan da, erasoan apur bat hobetu duela esan daiteke, naiz eta ez den oso finaritu, baina atzealdean arazo handiak eduki ditu, zenbaitetan aurkariek oso erraz irabazi diote bizkarra, beste zenbaitetan ere akats nabarmenak egin ditu, eta oro har ez da gogoratzeko moduko denboraldia izan aurtengoa Aranbururena, eta horregatik 5 bat ipiniko diogu. 3arekin haieni ere 5 bat ipini behar zaio, aurten protagonismo urria izan du, Sergio Gomez berriro ere ezkerregal horretara itzuli baita, ez du bere amuestutako denboraldia egin haienek inondik inora ere, egia aurrekoan Valentziaren aurkako ikusgarria egin zuela, baina oro har ez da finaritu, eta horregatik 5,5 bat jarriko diogu. 4 gorrotxategik 7 bat merezi du, egia da, denboraldiko zenbait fasetan min hartuta egon dela, ez duela jokatzerik izan, baina jokatu duenetan behar bada ligako azken zati horretan ezik gainontzekoan erakustaldi joan da, ikusi da Mirandesen egin ziren aurre ikuspen horiek bete ditu, oraindik ere garapenean dagoen eta garatzeko asko daukan jokalari bada, Jon Gorrotxategi euskarri moduan baloia ateratzen maisua da, baina ikusi dugu gainera zenbaitetan area ingurura ere iritsi dela eta horrelako euskarri bat edukitzea ez, Martin Zubimendi gogoratuko dugu, askotan iristen zela area inguru horretara, Jon Gorrotxategi gaurten bere Realako lehen taldean, lehen denboraldian askotan areara iristea lortu du, eta hori oso garrantzitsua Realarentzat. 5 Igor Zubeldiari ere, 4 bat jarri behar zaio, esan ez du gaindituko, Zubeldiak
aurtengo denboraldia azken zatian gainera Espainiako kopako final horren aurretik min hartu zuen, Azkoitiako atzelariak, baina oroa rankazulo handiekin ikusi dugu atzealdean, aurten gainera beste zenbait jokalariren utsunen ondorioz aurrera pauso bat ematera deituta zegoen Igor Zubeldia ez du eman, eta egia esan horixe. Ezin du gainditu, lau batekin geratuko da Igor Zubeldia. 6a Aritz Elustondo, 5 larri, honek ere ez du protagonismo handirik izan, gainera datorren denboraldian ez du jarraituko, Beasaingo atzelariak, atera denetan bai erdiko atzelari moduan eta baita eskuine galetik ere bietan aritu da, esan daiteke eskuinaldetik hobeto moldatu dela eta zirrikitu gutxiago utzi dituela erdiko atzelari gisa baino, erdiko atzelari moduan jokatu duenean nabaritu da, aurkariek erraz irabazten zioten Realari bizkarra askotan zapaltzen zuten area, eta aurten Aritz Elustondok ezin du gainditu, ez? 4 Elustondorentzat ere. Ander Barrenetxeari 7,5 bat eman behar zaio, derrigor denboraldi ona egin du, ez behar bada ikusgarria, hasieran kosta baitzitzaion, hastea denei bezala oroar, baina ikusi genuen Mataratzo iritsi zenean pixkanaka esnatzen joan zen, pentsa Espainiako selekziorako ere deitu zuen Luis de la Fuentek, jakinda zenolako arazoak izan dituen lesioekin eta bere ibilbidean zehar Barrenetxeak hori beretzat aurrera pauso handia izan zen, orain egia da munduko txapelketarako ez duela deitu, baina hor ikusi da ez, eta Realean zenolako denboraldia egin duen aurten Barrenetxeak, gainera Espainiako kopako finalean gol oso garrantzitsua sartu zuen, hasiera horretan, eta gainera izkin egiten, eta gainera azken denboraldiaren azken zatian honi ere kosta zaio, baina etxeko lanak ongi eginda iritsi zen ordurako Barrenetxea, eta horregatik 7,7 emango diogu. 7,5 barkatu. 8 Beñat Turrientes, beti gora, nabarmen, beti gora, 6,5 bat merezi du Turrientesek. Egia da, gora egin duen horretan ere ondoren Mataratzorekin izandako azken tarte honetan ez duela bere mailarik onena eman, horregatik geratu da apur bat 6,5ean egonkortuta, baina Mataratzo etorri zenean erabat aldatu zion aurpegia Beñat Turrientesi, jokatzen hasi zen, konfiantza hartu zuen, eta konfiantza hori funtsezkoa izan da Realaren arrakastarako. Ez berak zelai erdian aginte osoa ez dugu esango, baina bai agintearen zati handi bat hartu zuen, gainera aurrera beldurri gabe egiten duen jokalaria da, hortxe ikusi besterik ez daukagu San Mamesen egin zuen gol hori nola egin zuen, eta funtsezkoa Beñat Turrientes Mataratzorentzat, datorren denboraldian ere alaxe izango daela ematen du, datorren denboraldian gainera aspaldiko partez ziuraski hasieratik jokatzen hasiko da, hori ere beretzako garrantzitsua izango da, baina Realak sekulako jokalaria dauka, ez dio baloiak erre ere egiten, hor baloia hartzen duenean ez dio ajola 1, 2, 3 aurkari dituen izkin egiten du alde batera eta bestera joaten da, jokoari geldialdia ematen dio, aurrera joan behar duenean joaten da, areaz kanpotik beldurri gabe jaurtitzen du Beñat Turrientesen ekarpena funtsezkoa Realarentzat. Horri Oskarson, 9, Horri Oskarsonen inguruan zer esan, ez? 5 bat, justu, egia da, golak egin dituela, ikusten dela minutuak ematen bazaizkio golak egiteko gaitasuna baduela, baina ez ditu minutu horiek eduki eta horregatik ezin dugu baloratu, ez? Gainera lesioekin eta ere ez da zorteko ibili Islandiako aurrelaria, eta azkenerako gol batzuk egin ditu Realean, eta datorren denboraldian horixe geratzen zaio, erregulartasun gehiago hartu, lesioek ez hainbeste lesio eduki, eta taldearekin ahalik eta entrenamendu gehien eginda, ahalik eta partida gehien
hasieratik jokatzen baditu, argi jokalari honekin, orain arte, nik uste, oso bataz besteko altua duela golei dagokienez, partidako golei dagokienez, gutxi jokatuta, honek asko jokatzen badu, jarraikortasuna badu eta konfiantza hartzen badu, horri Oskarson nik uste Realaren erreferentzi nagusia izateko funtsezko jokalaria dela. Amarra Mikel Oyarzabal, zer esan Mikel Oyarzabalen inguruan? 8 bai ari hartzaio, 8 bat, denei bezala, eta behin eta berriro esaten gabiltzan bezala, demoraldi hasieran kosta zitzaion, baina gero erakustaldi joan da Mikel Oyarzabal. Haze denboraldia osatu duen, hasieratik amaierara arte aritu da ongi Oyarzabal, erdikaldetik aurrera batez ere Reala hobeto jokatzen hasi zenean, beste joko estilo bat, biziago bat, erasokorrago bat egiten hasi zenean, hor hasi zen Mikel Oyarzabalen erakustaldia, hor eragin zituen hainbat gol, hor sartu zituen, beste dimensio bateko jokalaria da, jokoa inor baino hobeto irakurtzen du, nortasun apartekoa dauka, oso jokalari gutxi, behin eta berriro esaten nabilen bezala, egongo dira honekaina inteligentzia duena, honekaina ongi irakurtzen duena jokoa zelai barruan, eta hori Realarentzat oso garrantzitsua da, inolako zalantzari gabe. Horregatik, 8 bat Mikel Oyarzabalentzat eta ongi merezita gainera. Gedesi 9 bat eman beharko zaio. Gol oso garrantzitsuak egin ditu, bere maila onenera itzuli dela esan daiteke, Valentzian sekulako maila erakutsi zuen eta Realean hori berretsi egin du, hori Ingalaterran, Wolverhamptonen, Paris Saint-Germainen ez zuen zorterik izan Gedesek, baina badirudi Realean bere lekua aurkitu duela, oker ez baldin banago une honetan 29 urte dauzka, oraindik ere baditu beste pare bat 3 urte nabarmentzeko, eta demoraldi bikaina Gonzalo Gedesek burutu duena, osatu duena, eta Realarentzat funtsezkoa izan den jokalaria. 12, Yangel Herrera. Honi 4 bat jarri behar zaio, ezin du gainditu, denboraldiare min hartuta hasi zuen Yangelek, gerora ere ez du zorte handirik eduki oro har, Realean jokatzerako garaian jokatu duenetan egia da partida batzuetan finaritu dela, baina beste batzuetan kosta zaio, zelaian bere lekua hartu, baloia ongi mugitzen, eta datorren urtean ikusiko dugu, ea datorren denboraldian lortzen duen konfiantza hori Realarentzat ere ongi etorria izango baita. 13 Unai Marrero, Unai Marrero hori 8 bat eman behar zaio, 8 bat. 8 handi bat gainera. Remiro joaten badirudi, albiste guztiek diotenaren arabera behintzat, Unai Marrero hasieratik jokatuko duen atezain titularra izango dela Realean, aurten magina bat erakustaldi egin ditu, batez ere penaltien txandetan, Realak aspaldian maldizioka zituen penalti txanda horietan, Marrerok erakustaldiak egin ditu, Atletico Madrilen aurka, Osasunaren aurka, titulua eman dio, ezer gutxi gehiago esateko, eta gainera goitik ikusten da konfiantza duen atezaina dela, betik ere ongi gelditzen ditu baloiak, Realaeko titular izatea, Alex Remiro joaten bada behintzat, merezimendu osoz lortuko luke. 14 Take Kubo hori 5,5 bat jarriko diogu, ez da bere demoraldi honena izan, 2 gol baino ez ditu erdietsi Japoniako jokalariak, honek ere litekeena da Donostiatik irteera egitea, eta penalitzake asko eman diolako Kubok, Realak goleko arazoak eta izan dituenean aparteko jokalaria izan da Kubo, grina du, magia du, nortasuna du, izkin egiteko, abiadura, baina aurtengo denboraldian horrek ez dio balio izanen nabarmentzeko,
eta ikusiko duea geratzen den ala ez, baina datorren denboraldian zerbait gehiago egin beharrean izango da Takekubo. 15 Pablo Marini 6 bat emango diogu, entrenatzaile guztiekin, jokatu dezente, bi entrenatzaile izan ditu, denboraldian zehar Reala Sergio Francisco eta Pellegrino Matarazzo, baina esan daiteke Realak berez behar duen jokalari horietako bat dela, ez behar bada hasieratik jokatzeko, baina bigarren zatian beti grina eta garra erakusten duen jokalaria da, gola badu hori erakutsi du hainbat partidetan, gainera penalti erabakigarri hori, ahaztezin hori, berak erdietsi zuen, denboraldi ona egin du oro har Marinek, eta horregatik, ez du asko jokatu duenean egia da, fin aritu dela, baina ez dela hain erabaki horra izan, eta horregatik 5,5 bai jarriko diogu. 16arekin Duxe txaleta txarri 4,5 jarriko diogu, egia da Matarazzo iritsi zenean hor izan zituela, hilabete batzuk Realaren atzealde horretan berme handiagoa ematen zuena, baina oro har kroaziarraren lagapen hau ez da ona izan, Realak beste zerbait espero zuen beregandik, eta gehiegi jan diote bizkarra, gehiegi irabazi diote, aurkariek gol gehiegi sartu dituzte bera zelaian zegoela, horregatik 4,5. 17a Sergio Gómez, Sergioren inguruan zer esan, beti jokalari prestua, edozein postutan jokatzeko modukoa, eta erakutsi du badaukala gaia, badaukala doaia horretarako, baina oro har behar bada atzealdean hobeto moldatzen dela, erasoa baino, faltak eta kornerrak eta jartzen artista da, maisua da, baina hor beste zerbait ez, erasoan edo falta zaiola esango nuke, eten txiki bat oraintxe ura erateko. Hemezortziarekin Carlos Soler daukagu, Carlos Soler ere Paris Saint-Germainetik etorritako jokalaria, eta honek ere badirudi Realean Gonzalo Guedesek bezala bere lekua aurkitu duela, jokalari garrantzitsua, zelaiaren 3 laurdenetatik aurrera desberdintasuna markatzen dituena, eta behar bada denboraldi amaierara beste asko baino nekatuago iritsi dena ere esan daiteke. Aspaldian ez zuen hainbeste jokatu, ez Paris Saint-Germainen, ez aritu den lekuetan, West Hamen eta hainbeste ez zuen jokatu Realean aina, eta horrek ere noski eragina izan du Carlos Solerren errendimendua, baina oro har 26 partida jokatu ditu hasieratik, guztira 33 eta denetan oso fin, eta ongi ikusi dugu gainera 4 gol erdietsi ditu, zelai erdiko jokalaria izan da. 19a Jon Karrikaburu, badirudi hau ere irten egingo dela, 7 partida baino ez ditu jokatu aurtengo denboraldian, 3 bat eman behar zaio, ez du hain ditu, beste aukera bat izan du, baina aukerak ez dizkiote eman, eta badirudi da Realak orain bai saldu egingo duela, hainbat aldiz utzita eduki ondoren, beraz, jada aukera asko, baina ikusi da Realeko entrenatzaileen eskemetan ez dela egokitu, ez dela ongi sartu, eta horren ondorioz irtera bat bilatzea da, nik uste bai jokalariarentzat eta bai Realarentzat egokiena. 20a, ez dakit badagoen 20 zenbakirik hemen. Álvaro Odriozola, egia. Álvaro Odriozolarena ere beste berragerpen bat izan zen, Pellegrino Matarazzo etorri zenean berpiztu zuen jokalari horietako bat izan zen Odriozola, baina gero lotailu gurutzatu utzi du, Odriozolari 6 bat emango diogu, jokatu duenetan fin aritu da, gainera Bartzelonaren aurka Sergio Francisco azken unean ez ustean sartu behar izan zuen,
gola egin zuen gainera denboraldian egindako gol bakarra, gero Osasunaren aurka ere erabakigarria izan zen, pena, final hori ezin izan zuela jokatu, baina oro har ikusi da, eta pena izan da lesio horrena, behin eta berriro diogu, ea nola berreskuratzen den, Matarazzok ere pena izango du, jokalari baliagarria baitzen beretza, baina horixe nabarmentzekoa, bazirudienean ez zuela inorentzat kontatzen, entrenatzaile bakar batentzat ere ez, hortxe agertu da, eta hori baloratzekoa da, ez, Álvaro Odriozola arrobiko jokalaria, berriro ere minutuak izan dituela ikustea. Arsen Zakarian, 17 partida jokatu ditu aurten, baina jokatu ez palitu bezala. Nik honi ere 3 bat eman behar diot. Irteera bat bilatu behar zaion jokalaria da, baina berehalakoan, merkatua hastean bada hobe beti, ezin baita hain irregularra izan, 12 milioi ordaindu zituen Realak Arsen Zakarian fitxatzeko, ez du esperotako errendimendurik eman, jada Oker Espaldimanago 3. denboraldia 4. badu, ez zaio ikusten, jokoan bai ikusten zaizkio gauzak, baina irregulartasun horren barruan ez da konfiantzarekin aritzen, pase oker asko, erabaki oker asko hartzen ditu zelaian, eta horrek Realari asko kentzen dio, eta benetan Arsen Zakarianek datorren denboraldian ez luke jarraitu behar, eta gainera 3ko nota hori emango diogu. 22, batetik Mikel Goti izan genuen, Mikel Gotiren inguruan esateko gauzak gutxi dago, utzita joan zen denboraldi erdian Kordobara, 3 bat emango diogu, egia esan jokatu zuenean ez zuen erakutsi, debut zaila jarri zioten Real Madriden aurka, baina ez zuen demostratu behar zuen hori erakutsi, eta ondorioz 3ko bat gainera denboraldi erdian utzita joan behar izan zen. Wesley, brasildarrari ere, beste 2 bat emango diogu, apenas jokatu du 5 partida bakarra hasieratik Real Madriden aurka Bernabeun, ikusten zen fisikoki eta etzela Realera egokitzen, minutu oso gutxi jokatu ditu, oso gutxi izan ditu, eta 2 bat ezin da gehiago baloratu Wesleyren inguruan. 23 Braisek ere ezin du gainditu, 4 bat emango diogu, 21 partida jokatu eta 6 gol egin ditu bai, baina gehiago espero zen Braisen gandik, joan den urtean Arabiara irteteko zorian izan zen, azkenean etzen gauzatu fitxaketa hori, eta badirudi orain berriro ere Reala saiatuko dela, irteera bilatzen, datorren denboraldian ez dirudi jarraituko duenik, eta Realari asko eman dion jokalaria, baina azken denboraldi honetan protagonismoa nabarmen galdu duena, Matarazzorekin ere bai, eta oro har jada Realak ez dirudi Brais Mendez gehiago bere talde barruan izango duenik. 24 Lukas Usic, ere beti gora nabarmen, hasieran asko kritikatu zitzaion bere jarrera, irteten zenean gogori gabe ateratzea, Sergio Franciscorekin ere ez zuen ongi konektatu, baina batean Matarazzo iritsi eta honek ere berpiztu du Susic, eta ikusten da gainera baldintza ikeragarria dituen jokalaria dela, indarsua da, gorputza du, zelai erdian desberdintasuna markatu ditzake, gainera areaz kanpotik sekulako jaurtik eta du, eta Realarentzat jokalari baliagarria Luka Susic, datorren urtean ere nik uste hasieratik askotan arituko den jokalaria izango dela, oraindik ere gaztea, eta pozgarria Luka Susic berriro ere jokatzen ikustea, eta gainera ari den mailan jokatzen ikustea. Eta 25 zenbakirik ez da izan denboraldi honetan, 26arekin aritu da Dani Diaz, baina partida bakarra jokatu du, lehen taldearekin, 27arekin ez da inor aritu, 28arekin ere ez, 29arekin ere ez, 30arekin ere ez, eta 31 Jon Martin izan da, Jon Martini beste horren beste, 9 bat eman behar diogu, demoraldi bikaina apartekoa Lasarteko erdiko atzelariak egin duena,
25 partida jokatu ditu guztietan hasieratik aritu da datorren urtean. Inolako zalantzari gabe eta are gehiago aritze lustondoren irteera honen ostean lehen taldeko zenbakiarekin izango da Jon Martin, jada lehen taldearen dinamikan pare bat urte doa daramatza, baina datorren urtean hori gauzatuko da. Beste dimensio bateko atzelaria da, jokoa oso ongi irakurtzen du, aurrelariak bera baino sendoagoak, kalitate handikoak babesteko eta ez zeurek arriskurik sortzeko baldintza ikeragarria ditu euren gainean egonda, baloiak mozten ere bikaina da, baloiak gidatzen baita ere buruz, baloi asko irabazten ditu, oraindik ere gauzak hobetzeko baditu, baina 20 urte edukitzeko behintzat, haze proiektua daukan Realak eta ikusiko du ea zenbat irauten duen Realean Jon Martinek. 32arekin ez da inor aritu, 33arekin ere ez, bai, Iñaki Ruperez, horixe Iñaki Ruperezen inguruan zer esan ez, partida bakarra jokatu du, Espainolen aurka jokatu zuen hori, eta, hortxe ez, minuturik ez zuen, azken minutuan atera zen, oroar arazo handiekin ibili den jokalaria, ezin dugu baloratu noski, baina hor taldearen parte izan da eta aldageletan eta ere askotan ikusi dugu taldean taldea beti babesten eta taldeari asko emanez, baina ea zelaian datorren urtean ikusten dugun, atzelari sendoa baita, erasoan eta batez ere azkarra, bizia eta Realari ongi etorriko zaion jokalari horietako bat. 34arekin Maria Ezkurren aritu da, honek ere partida bakarra jokatu du, protagonismo asko urritu zaio Maria Ezkurrenari, 35arekin ez da inor aritu, 36arekin Lebarbier, 37arekin ez da inor aritu, 38arekin Luken Beitia, bi partida jokatu ditu Beitiak, hauek ja ez ditugu baloratuko, izan ere hauek ez baitute ia partidari jokatu, 39arekin ez da inor aritu, 40arekin Martxal, baina ez du partidari jokatu, 41arekin inor ez da aritu, 42arekin Gorka Karrera, 3 partida jokatu ditu, eta datorren urtean badirudi gainera lehen taldeko jokalaria izango dela, 43arekin inorrez, 43arekin Carbonel, baina honek ere ez du partidari jokatu, 44arekin inorrez, 45arekin Kita aritu da, honek ere ez du partidari jokatu, 46arekin Ibai Agirre, honek debuta egin zuen Levanteren aurka, 47arekin Oxien, honek 2 partida jokatu ditu, eta 44arekin Astiazaran, honek partida bakarra, Sanseko jokalari batzuek ere parte hartu dutela alegia, baina hause, eta orain entrenatzaileak Sergio Francisco joan zen, hau ez dugu baloratuko, baina Mataratz hori 8 bat eman behar zaio, ez? Espainiako kopa irabazte hutsa jada bada, 7 piko bat jartzeko, baina oroar taldeari eman dion buelta, denboraldi amaiera, ez behar bada pena izan da, ez maila hobean aritu izan Reala, bera ere pena horrekin geratuko zen, baina oroar Realari eman dion bira ikusgarria izan da Mataratzok, joko aldetik gainera irian eta nola egokitu den, beti pozgarria da, entrenatzaile batek iriarekiko alako txikimendua edukitzea, taldeari ere horrelako buelta eman izana, jokalariek sinesten dute beregan eta ziur datorren urtean ere proiektu ederra osatuko duela Mataratzok eta gauza handiak egiten ikusiko dugula Reala. Hauxe beraz, hauetxek 2025-26 denboraldiko Realaren notak.